Bueno, ba, Iñaki Masnaiz, margolaria, donostiarra eta erakusketa honetan parte hartzen duten artistetako bat. Bueno, egin dudan lana bi salatan banatuta dago, lehenengoan aurten egindako ekoizpen berria dago, aurten egindako zenbait kuadro, eta bigarren sala honetan aldiz, ba, bueno, ez dakit, lan zarrak, ez, ba, ez dakit, 80 hamarkadatik ona egindako beste batzuk. Bueno, nik ekoizpen berrirako, osea, aurten egin dudan lan ontarako, ba, jarraitu dut, ba, lehendik nekarren, ba, lan hildo beretik, ez? Eta azkeneko denboraldian, ba, ibili naiz hitzak eta irudiak, ba, osea, elkartzen, aber, sintesiren bat lortzen nuen, eta bueno, honetarako ere hortik ibili naiz, eta hemen ikusten dena, ba, ba hori saiakera horren zea emaitza da, ez da. Bueno, niretzat oso aukera ona izan da, berriro ere aspalditik ezagutzen ditudan ba, artista batzukin lan egin alizatea, eta berriro elkarri ikustea, eta elkarrekin lan egitea, eta ez dakit, gure lanak harremanetan ikustea, ez? Eta konturatzea nola denbora pasata ere, ba, nola badauden gauza batzuk ba, elkartzen gaituztenak, eta ez.